Jesusen piztueraren helburua ez zen bere piztuera izan, gure piztuera baizik. Jesus jauna ezan bizi berri batean sartu, beak behar zuelako. Ibilbideoi gugatik egin zuen, guk bizi berrioi hartu dezagun, eta gure egin dezagun. Gaurko festaburu hontan, Jesusen piztueraren bizi berria guri eskaintzen zaigu. Guri eskaintzen zaigu Espiritu Santuaren bidez. Espiritu Santuak gugan artelan bat egin nahi du. Artista batek bezala. Eta artista honek, Espiritu Santuak, gugan Kristo modelatu nahi du, bere semea. Zertako, jainkoaren seme alaba bezala bizi gaitezen, eta ez umezurtz bezala. Hau nola egiten da? Hau nola gertatzen da? Nik zer egin behar daukat bizitzako gora beretan, jainkoaren seme edo alaba bezala bizitzeko? Nola egiten du lana Espiritu Santuak? Eta nik zer egin behar daukat? Espiritu Santuak errespetua handia digu, eta baimena eskatzen digu beti, sartzeko eta lan egiteko. Baina nola egiten da guzti hau? Jesusek ebangelio hontan, entzun berri dugun ebangelio hontan, bi gauza esaten dizkigu honi buruz. Nola lan egiten duen Espiritu Santuak, eta nolakoa izan barra duen gure erantzuna. Lehenengo gauza hauxe da. Hark irakatsiko dizue dena. Espiritu Santuak badu zeo zer guri irakasteko, baina irakasteko zeri buruz, gauza guztiei buruz, hau esan du Jesusek. Dena irakatsiko dizue, baina nola dena irakatsiko digula? Zesan nahi du honek? Akaso hitz egiten irakatsiko dit Espiritu Santuak? Gauza bat da hitz egitea, eta beste bat desberdina maitasunez hitz egitea. Edo nire lana egiten irakatsiko dit Espiritu Santuak, edo seme bat ez den irakatsiko dit Espiritu Santuak. Gauza bat da nik nire lana egitea, eta beste bat desberdina lana maitasunez egitea. Gauza bat da seme bat, alaba bat eztea, eta beste bat guztiz desberdina haurtxo hori, gazte hori maitasunez eztea. Espiritu Santuak dena maitasunean bihurtzen du, dena. Baina hortarako zeo zer behar da gugan ikasle izatea. Eta hau jarrera zoragarria da, ikasle izatearena. Ikaslearentzako bizitza zer da? Sorpresa bat, etengabeko sorpresa bat, ez dakizu zer aurkituko duzu. Hau zoragarria da, bizitzaren aurrean, gertatuko zaizkigun goraberen aurrean, ez zeure burua jakintxuzat hartzea, dena jakingo bazenu bezala, ez, aldiz, biziaren aurrean jarrera umila izatea, umila ez dakigu dana, eta ez da ezer pasatzen. Espiritu Santuak humiltasuna eskatzen dugugan lan egiteko. Eta zer da humiltasuna? Egia, egi hutsa da humiltasuna. Beti zeozer ikasteko daukadala jakitea. Zenbat eta prestuago egon ikasteko bizitzan, geozta gauza handiagoak egingo ditu Espiritu Santuak zurekin, zugan. Hau lehenengo gauza. Eta bigarrengoa, Jesusek esan diguna, Espiritu Santuak ez dizu arrakasta izaten irakatsiko. Ez dizu beti ondo edo beti lasai egoteko teknika bat irakatsiko Espiritu Santuak. Bizitza hau bidai bat da, bidai eder bat, baina bizitza hontan zentrua nire ongizatea eta nire arrakasta bat dira, orduan ez dut nahiz ondo biziko. Bizitza hontako gorabehera asko
ez ditut ondo biziko. Baina bizitza hontako zentrua beste bada, bizitza hau bidai bat baldin bada, maitatzen ikasteko bidai bat baldin bada, orduan dan aldatzen da, denak balioko dit. Gertatzen zaidan gauza guztik balioko dizkidate. Hau da Espiritu Santuaren eskola. Ez arrakasta izateko, ez azaleko alaitasun bat izateko, baizik eta maitatzen ikasteko. Hontarako jasotzen dugu, Espiritu Santua, maitatzen ikasteko. Eta hau gauza handia da, gauza oso ederra da. Bizitzan behin da berriro ikastea, bide hontan gaudelako, maitasunaren bidean. Ze ederra, ze interesgarria bizitza horrela bizitza. Ze bizitza interesgarria prestatzen digun Espiritu Santuak. Ze ederra. Jesusek esaten digun bigarrengo gauza hauxe da. Hark dena irakatsiko dizue, eta hark gogoraraziko dizue nik esan dizuedan guztia. Espiritu Santuak memoria gestionatzen du. Gertatu zaizkigun gauzak metabolizatzen laguntzen digu, modu santuan asimilatzen laguntzen digu. Eta hau nola, gertatzen zaizkigun gauzen erdian, Jesusen hitza jarriz, Kristoren hitza jarriz. Bizitza hontan gauza guztietan, beti gure bihotzean Kristo edukiz, Kristoren hitza edukiz. Hitz honek zeri buruz hitz egiten digu, Jangoiko aitari buruz, eta esaten digu Jainkoaren seme eta alaba gehala, bere seme alaba maiteak, beti, edozein egoeratan. Eta Espiritu Santuak etengabe, behin da berriro egiten du lan hau gurekin. Nola, egun eder hartan, egun seinalatu hartan, izan zenuen bizitzeko konfiantza eta grazia handi hori, Jesusen hitzak eman zizuna, gaur nik berriro sentitzeko. Egun hartan sentitu nuena, gaur berriz sentitzeko. Nire bokazio garaian sentitu nuena. Ezkondu ginenean, bi ezkongaiek ezkondu zirenean, sentitu zuten konfiantza eta grazia handia. Gertuko senide maite batekin izandako elkarrizketa hartan, izan nuena, edo txikitan otoitzean sentitu nuena, edo gizartaren zerbitzuan jartzean sentitu nuena, baita ere. Eta gero gure bizitza normalera indarraz beterik eta konfiantzaz bueltatzeko ezkontza familiara, etxera, apaizgora, lanera. Zerulurrak pasako dira, baina nire hitzak ez dira sekulan, inoiz, pasako, dio Jesusek. Hau da, betiko iraungo duena, gauza batzuk bizitza hontan betiko iraungo dute, beste batzuk ez. Hauxe da, Kristoren hitza barru mantentzea hauxe da. Betiko iraungo duena gogora ekartzea eta horren arabera bizitzea. Espiritu Santua memoriaren maisua da, memoriarena. Ze ederra bizitza hontan Espiritu Santuaz gidatzen uztea. Bizitza hola bizitzen balin bada, abentura batean bihurtzen da, abentura eder batean, eta ez du inporta, ez du axolaik ze egoeratan gauden, edo ze gertatzen zaigun, zatik justu egoera hoien bidez, eta ez beste batzuen bidez, baizik eta tokatzen zaizkizun egoera hoien bidez, dana maitasunez egiten irakasten dizu, maisu honek, Espiritu Santuak, erdian Kristoren hitza jarriz, eta aitari buruz hitz egiten, zu Jainkoaren seme eta alaba maitea zehala gogoratuz. Goazen egitea, goazen hastea eta aurrera egitea gure bizitzako bidaian, Mariari baita ere, bere laguntza eskatuz,
Bea dugu Espiritu Santuaren ikasle humila. Beak Jesus jainkoaren hitza sabelean eraman zuen, hasieran, eta gero bizitza osoan zehar bere bihotzean gorde zuena. Honela izan bedi.